Egunon, uztailak 30, larunbata. Adiskidetasunaren nazioarteko eguna. Toma. Gaurko egunez, duela 500 urte, 1522ko uztailaren 30ean, Kasedako 5 nafar tortura zigorrera kondenatu zituzten gaztelarrek. Nafarroako erresuma berreskuratzeko ahaleginaren porrotarekin, errepresio bortitza aplikatu zuten lurraldean. Nafarroako errege-erreginak heretikotzat zituztenez, euren defentsan altxatako oro ere, heretikoa zela ebatzi zuten. Hortaz, erlijio delitutzat har zitekenez, inkisizioak epaitu zituen delituok. 1521ean, erresuma berreskuratzean, nafarrek inkisizioa disolbatu eta presoak askatu zituzten, baina gutxi iraun zuen horrek. Bide batez aipatu, Nafarroko konkistaren inguruko efemeride hauek guztiak, Joseba Asiron eta Martin Altzuetaren 50 fechas clave de la conquista de Navarra liburutik hartuak direla.